Bai, nik etxean zain, ez du bat ere hola diskurso hundia da ingabe, zeo zer pixkat akaratzen hori saiatu gara. Aurten, fetxea famatu ditugu. Zazpiren urte etxarri egin omen zela, hasi omen zela. Gaurko etxarri, zantieket. Orduko etxarri oso zara zen, Iskat hantze egon zen, Andreman inguruan. Eta gero, hemen egin zena, bai, agindua egin urte hortan eman zen. Naizta aurreko urtean ja zergak barkatu zizkien hemen etxin behar dutelako. Seinale hasi ez dela horretik. Fetxan zala 1300 ematen da, eta ala emitu da. Eta gero, beste fetxa horiket, behar bada famatogoa egin da, 1512 Navarraren konkista, eta, bueno, horreri buruz, bagi izan dira historialari onak hitz egiten, eta argitu ziruzten gauza asko, nik pentsatu dut, lehenik ez behar historialaria, ez dakitera inbeste ibiltzeko, etxeko gauzak eixo ukitzeko, etxeko mailan edo, ez dakit, herri mailan hola edutzu zerbait aportatzea, fetxoeri buruz, eta hemengo jendearen jokaerari buruz, eta zerbait, zer argitu, gauza hundirik enez. Nik ez dut pretentsik egin gauza hundirituko itzaldi ez dakitua, nolakoa. Ikusi dut programa jarri dutela, baizu, kuriosidaz, gure behiratzea da. Noizko da? Gokitzen gona, 1512ko, ez da? Hau egin zen, 60 urte geroago. Berroi bat amarrat urte geroago. Orduko jola hemen ez zen ospitalean da. Ez zauden, ospitalea herriaren erdian zen. Baina 1530an errezen herriak dena, salgo Eliza eta hemen zen zegoen palazioa, eta beste etxe bat noski salatu ziren, beste guzti behar ziren. Eta egun berria entzutenean, berria bai, ospitale berria egin zuten, gaur ospitalea esan diguna, hor, eta hemen jagurrak edizan. Horrek esan izut, hau, balio duten, ez duten, hau, 1560 agertzen da, uiztuaduko, izan zen salsa bat, horko palazioko nausiarekin, urrengoarekin, 1612. Eta arek presentatu zuen orduan, mapa zarra nola zegoen, etxe zarra nolakoa zen erakusteko ba, mapanan agertzen zela da. Eta herriak zen, ez hori ez dago ongi egina, bideak ez daude xuxen eginak ez dakiz zer. Eta orduan entzuten beste bat. Mokatan jarri dauzkat biek bai hau, eta bai bestia da 1600 xuxen hori baino, guk tratatu eguna baino, kasi urte geroago. Eta urtez herria desita datzen da, ezta? Guaino urteko txarri jarriko baino, erdik zuen ezkin gazautuko ja. Osea, gauzak askoan batzen dira. Nio balio du, emateko gara hartako nahiko urbildu dira, gara hartara. Luis de Lizarraga, horreli guzit zaldi bai, hemen fariak deskuitu dire marra bat. 16 garren hasieran da, ez da 5 garren. Egun urtean direntzia, ez da asko, ez da, guretako. Beste detailitze bat, esaten du egitzela 1524an, hori ez da oso xuxena. Bueno, goita batian, horako detailiak. Edozen gauzakin, itzaldiak oso egiteko bila denbora, bat dute, baina gutxiokin geldituko dela. Historia gehien bat irabazenek idazten dute, normalan izan da. Haiek gelditu den nausikoan eta haiek idatzetakoa hori gelditzen da. Baina iskribitzen dutenean eta beti ateratzen die gauzak behar bada
beren alde ez direnak ere. Eta orduan beti behiratzen saiatu izan naiz, ikusten ez bakarrik ofizialki esaten zena, ez pixka bat hor, tartian ikusten diren zenbait. Zertako, pixka ikuspegi osoagoa emateko, dobrokarragoa pixka emateko. Ez esateko, hori gezkiago, hau dago ongi, ez bat ez bestia segure eski, baina, ikuspegia zabaltzeko. Nire ustez, hori interesantia da, eta horta setu era. Orduan, gaur hitz egiteko hartuten gaia izan da, galtzaile batera. Estima baino, hala da. Irabazlena beti arroxi batetzen da, ez da? Galtzaile bat izan duzen egiaz Luis de Lizarraga momentu hartan. Eta horri buruz hitz egingo du zeo zer. Nor dugu gizola, Luis de Lizarraga, ala esakin zuten beti. Egia esan ez dakigu xuxen, ez noiz jaio zen, ez noiz hil zen. Egunak mendigen ez dazkigu, eta guztiare oloa. Kasi seguro, etxarren jaio zela bai, eta kasi seguro 1978an, edo 80an, hor numait jaioko zen. Eta hil berriz Hondarribian hiltzen bai, Hondarribia hartzia, baina ez espainolak Hondarribia hartu zutenian azkenian, goita dauen hor jarrita daun bezala. Baizik, nafartarrak, gaztelaretak, eta frantzesak, lehentxego hartu zutenarik, hauek hartu zuten gaztelaren eskuten zegoen momentu hartan, eta hauek hartu zuten 1521 urrian, urriaren 16an izan zen 3. asaltua. Horietako batean, uste dugu hiltzela Luis. Osake, 1521an, beti goitezke. Urriaren, ortsiama ostea aldera, hor hila izanen dugu. Nortzen berez, bueno, bere titulik haundir zen, Lizarragako nagusia. Aiguna, bera zen, Lizarragakoa edo Lizarraga sarria, biletetan esaten zen, arko nagusia. Momentu hartan, hango palazioa desegina zen, eta beren palazio terra hemen zuten gaurko monjan etxe inguruntan, hemen agertzen da, etxarriko palazio berria esango genuke. Eta hor jaio zen, eta hor bizitu zen, ezkonduta ere, gaztelarrak sartu ziren arte. Bere aitama bazkidu izenak, aita zen Diego de Lizarraga, eta ama Juana de Ayantz. Andrea Pascuala de Baquedano. Lizarran ikusten da kontratu egiten, eta segureski Lizarran bertan jaioko zen, ingurukoa, esango gona zen gehiago. 3 ume ere ezaguna ditugu, bat zaharrena Bernaldino, esaten zute beti, Bernaldino, 1502an, 3an hortxe jaioko zen, xuxen ez dakigu, Maria, bigarrena, eta 3garrena, hau 7an edo 8an jaioko zen. Horiek 3 bedegi bai. Nafarroko herriaren alde dinko eta leial jokatu zuen hasieratik. Eta behar bada, hortan da, nabariena. Beste asko eta eskora gertzen direnak, badira asko, hasiera Nafarroko erregekin, gero aldatu direnak, batzu gero zuten azkenian buelta mandutenak, benti bada. Hau nola hor hiltzen, ez zuen buelta ematerik erizak. Eta beti, leialtasun hortan iraun zuen, eta bera ikusten dugu, 3 aldiz siniatu ziren Nafarra berreskuratzen, eta 3etan bera partaide izan zen. Ez dut esanen partaidetza handi hartu zuela edo oso goi mailakoa, baina, bueno, hor agertzen da 3etan. 12ko azagoan, 16ko martxuan, eta bestia 21ko hasi maiatzatik uztaileraino, mera guztienak, 3 horietan. Hondarribiko arresitan hiltzela esaten dute, pero diot, kasi seguro
fetxe hori izango zen. 21ko urriaren 15 horri inguruztak. Bueno, bukatu ditzen dira. Nakin bizien esan dut ja. Bai? Zuek, hau esaten baduzuek, seguro gaurko azterketetan oso hori ediriko zetak. Da, maizu gehiago dakizuela gizon hori eguz. Aldealde, nuri jozen, nuri bizen, zein zuen, eta rekuperatzen egin zuen lana, nahiko ungi. Azterketa, aprobatu dago. Pentsatzen dut etxarri erregizten ez zerbait horrek akineko zuela, eta hartako, esan dut, bueno, seiatuko nahiz zeo zer gehitzen. Nor dugun eta nortaz ari garen jakiteko ikuspegi pixkat zabalagoa, kokapen historikoa nola bada. Esan dut, Luis hau etxarriko Torrea berrian edo palazioan bizi izan zela, jaio eta bizi izan zela. Dorre berrian. Badakizue, izan zela hemen beste berezko etxarriko dorrea, dorre zaharra, 1200erako horre agertzen da, urtietan denetan etxarri haren inguruan egina izan zen, eta dorre hori gaurko dorremonea, duena horren plazan edo hor txenon bai, xuxien ez dakigu, baina horko plazan, kasik seguro, hor zegoen dorre horko goiko zubila defenditzeko dorre hori espaldikoa oso zaharra zen. Etxarri garaietan Andre Mari inguruan izango zela pentsatzen dugu. Hemen kanpo zela bai, seguro pentsatzen dut hor kasi seguro. Hango Andre Maria, gero Andre Mari izango da, eta bai. Engaz, murailetik kanpo zegoen esaten du garbi, nio gertu, hor zen. Hortuk hori etxarria nahiko importantea zen, eta bazituen bere ondasunak emengo elizak agertzen da lakuntzan eta bestetan, eta bai, osake, etxarri bazen denotik, baina etxarri berria horre egintzen gutxi gora bera, gaztelu horren edo dorre horren inguruan, dorremoneako horren inguruan. Handik 50 urtera edo sartu ziren herri gehienak, ez segidan, batzuk segidan, plazkoz segidan, klasik, beste batzuk Mudignano eta oik Maiza eta berandu handik 50 urtera da sartu ziren, ginen urun da 50 urtan, eta etxarri onditzen joan zen, eta garai hartan agertzen da beste dorre bat, beste palazio bat egiteko aipamena bada, baina ez dakit ura bera den edo ez. Baitu beren susmoa, zer dokumentuak zutan agertu zen da, delako palazio berri hori edo, bestalde bera begiratu ezagoen, hango atearen onduen ote zen, orduen hau noiz ez dakigu, tegi esan ez dakigu. Bakarra dakigu, 15. mendean, 1930 gora benipin, hemen pazela etxarriko palazio berri hori, hau jaio zela, oin Momojan etxian inguruan dagoen zegoena, hori egina zela eta horre pazuela ja bere kategoria, eta hor jaioko da hau eta hor bizituko da. Palazio zarra, edo palazio asameritzeke edo torrea, haren obra asko agertzen dira Kontosen, askotan obra puskatzu berriak eginak, eta hola, azkenuko 1360an nahiko obra hundi egitzaten, goialdia zurez izan bartzen orduan arte, orduan arri zuztu egitzatela, eta nahiko obra egitzaten. Baina handiken nahiko listo, 1318 dutela, gaztelako gerran, errez duten, sumantzietan horreri, hartu zuten, kostata, defensa latza egin izan bartzuen, horko guru egiten zuenak, momentu hartan, García López de Arbizu, izen abazuen, zauritu zuten, presatu zuten, eta duiko estimatu zen, harindako 1500 florin asko zen, eman zuten aurra libratzeko. Bazuen bere kategoriak. Dorre zaharra han bokatu zen kasik, etzen gehiago berrereki.
15. mendian Luisen aita agertzen denean, dorre gaura edo haren aztarnak edo haren ingurura eta ura dena honen esku dago. Dorre berrian bizitu zen eta erosi zuen duikabe Luisen aitak Diego. Erosi egin zuen esaten dut minutu batean, Andre Joana de Azkonari, bere izeba izan momentzela, ikusi dut beste estimatian, eta orduan horreli erosi egin ziola palazio hau. Osea, Diego de Zarragori etzen berez, hemen gozen eski, beste baiteken etorria zelakoan nago. Beste datu maten nago gero. Pausut egin mateko. Piskat, ikusten duzu, palazio zaharran, berria hemen, sartzu egin zen, gure azkeneko erregiak, Nafarroko azkeneko erregiak, Juan Hirugarrena eta Katalina daiziko, ezta? Horiek aurrak zirela, aukeratu izan ziren, eta batez ere behar nuen hartu zioten, eta Nafarrora etorri ziren 1984an, Amairuan etorri ziren. Amairuan etorri ziren Iruñera, eta ezin izan zuten errege izena karriko zuten, baina korrektu zauden, baina ez zituten onartu. Han agintzen zuen lehenengo kontea. Eta, eta eguerren pasatzera, eguesera, joan ziren. Eta eguesen pasatzen eguerriak. Eguerren toren, urtarrilan 12an, izan ziren koroiatuak, Iruñeko katedralean, eta orduan Nafarroko erregina izaten hasiko ziren. Hau zen horrein, Lehenengo kondeak agintzen zuen Iruñen. Baita Etxarri eta Huerten eta ingurutan ere. Orduan, Iruritako gazteluan eta horiek zauden buru egiten zutenak. Bueno, urte horretan bertan, Nafarroko errege dira, beren aldeko bere baitute, beren ejertzitu txebar ekarri zuten bestaldetiken eta benguk ere bai, eta bere alda etzien oso ongi konpontzen Lehenengo konde famatuarekin, eta bere alda sortu zen liskarra, erdigerra. Eta urte hortan bertan, irailean hartuko zuen Iruritako gaztelua, Iruritako gazteluago Urdingo terminoan Kristinetako gainartan, ez da nahi bostu nera ligan. Bueno, antzegoen, dorreura edo gaztelusura hartu zuten, handi bota zuten Felipe Darbizu, pentsazun Darbizutarra oeta izango zela. Urte hartan bertan, Uarten zegoen Lehenengo kondearen anai bat, Tibot. Teobaldo, zango zen berez, Tibot, esan zen emetik. Tibot Jepeomon hori ere fueratu zuten hortik. Lehenengo kondea bera ere bere derreudik bota zuten, oseak errekuratu zuten, Navarra guztiak hasiken, Navarroko erregiak beren eskura jarri zuten. Lehenengo kondea bera importante zen, baina atzetik orduko ere bazeuiken Fernando Katoriko haren manakitzen zuen desente. Eta arek momentuen ez zuen enfrendementurik egin, onartu zuen, gure nola dala bere protekzioan izarratu zuen, horren aitzakian hiri batzu bere eskura jarri zituen, eta gure Lehenengo kondea pixka bak zeborroko lagieta zerbait egin berbat, eta garna aldera da bialdu zuen. Uste etxerrer batzuk ere izan zirela. Baina hori da hor agertzen dena. Nor izan zuen hor buru egiten zuena edo beren Pedro de Eraso bat agertzen da, horrek hartu zituela albizikoa, agindu zion Itxarriko Elizaren hartzeko. Eliza oin dago toki berberien dago, txikio bat zen, beharragoa ikusten da atzeko pareta bainiken, estin norbaiti esan diat, atzeko pareta gehi puxko bat bainiken, tego zarrarena da. Eta horrek bazutuen bere dorre koskor bat, eta hori nahiko fortifikatu bezala agertzen da, eta hori hartzeko ere agindu zion. Baina duiko ezin izan zuen, eta handik biogunera Remonet kapitaneari agindu gara eman zion. Itxarriko hori zartzeko, eta baita Diegoren torreare, bazpare. Diego uste beren alde zutela, baina bazpare seguratu zuen. Eta duikoa konsegitu bai, handiken
hilabetean, urrian, agindu zion uharteko alkateari, esan ez, etortzeko etxarrira, eta artilleria eta polbora hemen etxarreko alkatearen etxean, Garzia de Erdoziaren etxean zegoela, eta hori eramateko uharteka. Datu ematen jo, orduan badakigu, gortzen alkate, eta nun gordetu zuten polborak eta artilleria, eta gero eraman zutela. Bueno, esan edo, Nafarra guzia, berreskuratzen dutela, Nafarrako erreginak. Pausotek jo. Eske, dena haste bazera zibuzorkatu. Diego de Lizarraga, esan duzela, hori Luisunen aita. Haren testamentua onesan hartzen da. Haren testamentua egin zuen, hau dena erregiek hartuta, handik bi urtera. Mila darunda, horreta 16an, agertzen da, nork egina, agertzen zaizkigu, ari eskerrak jo, zeuden inguruntan Lixarrengo nortzegoen apez, Diego Lizarraga, Arbazunaren ezaman duzuna, etxarrin da zauden Don Martín de Agualdo, Don Miguel de Erdozia, gerora agertzen dira, eta, bueno, datuak ematen du, hemengoak, testamentan testigo ezala, horiek agertzen direko. Bere emazteare, han dakigu bere emaztea, Luisen ama, alegia, Juana de Ayantz zela. Gendulengo Juan Hondearen arreba bat, haren alaba, hangoa. Osoak, harekin izkondu, hundi izkondu zote. Hemengo bazute relazioa, eta hundikin inditzen ziren denak ere. Han bertan ageri da, beste datu eta oso interesantia, testamentan jartzen du, bazitxuela, ladeun, florin, eta beste kaja bat, beste 50 florin balio zituen kaja bat, Sarriako etxetik hartu beharrak. Doña Catalinaren dotea izena. Doña Catalina hori, Lixarrengoko nagusiarekin ezkonduta zegoela. Orduan, eta hau Catalina hori ematen du, seur, baina ematen du, zela Diego honen izeba zela. Relazionatu dago, Sarria bat zegoela, kontra la reina, orduan dago, senyoria Sarria. Handago gertu. Hango nagusiarekin zegoen itzeman dut gabe. Bueno, harekin ezkondua, haren dotea pagatu bezaukan, eta Diego zaukan kobratu gabe. Ematen du, haien heredero bezala, etorriko zela Diego hori untza. Diego horren denboran, esakin dira, entzun beste eskimatia jartzen du, Lixarrengoko palazioa lurreratu zela, nota zela. Eta orduan ja bera betia bizitu zen hemengo palazioetan. Hau erosi egin zuen esan dut batzuk. Ez, hori ez da kategorikoa, hori erosia du. Bestioriko erentzi zirenak kategoria egin zuten. Eta erosi egin ziola Andre Joana de Azkonari, eta hori etzela, benetako palazio egitua Torre Zaharra zera. Kategoria zuena. Gura, deseina zero. Eta bera hor bizi zen. Bueno. Hori Diegoren testamentak dut datuak. Posu dio. Luis Bizakoa azterretoko. Aztuta. Ja, aztuta. Bueno. Bakarra esan dizuet jaioko zela kasi seguro ematen zuten datukin. Dira bidu referentzi, baina, datu xuxeneztu inoak ematen. Ematen du, aldean, bazituen 28 urte alako momentuan. Aurra izan zuen ere, bazituen 20 urte ez da gizar. Hola, baina alde ematen du 78an, jaioko zela kasi seguro. Beste datu batzuk bai agertzeizkigor, Luiseri buruz. Lixarrengoko nagusi izanik abertzea egin du bat. Gauza bat, datu bat kontserbatu dena da, nola izendatu zuen guarda izateko, inguraio bat. Hemengo ziren Potosei,
Goianakoak, eta Lizarraikoko nausi bezala, izendatu zuen ere, bere etxetiarra bat, bere maister bat, guarda egiteko. Eta notarioz hartzen zuten beti. Lizarrako notarioa, Pedro Duarte, arek hartu zuen, eta zuen zuduko paperrik eraman, eta Lizarraikoko Elizako liburu baten eskin batian du, apuntatua ana dekontizuna. Datu egiten du, kuriosua, ezta? Gero akaso pasatuko zuen, ez da muntura, baina lehenik nintin ana hartu zuen. Hori izango zen, esaten duenaz, 1503an. Orduko aita duko Diego ja hile izanen zen. Testamenta eginta, listo, hilko zen segureski, ez da gehiago agertzen. Eta semia idaia nausiko egiten. Eta han izendatzen du hori. Urte berian, ikusten du beste aztarna txiki bat, Luisena, Iruko abentuaren lauan. Abartzu zen, ezkontza batean testigu. Ezkontza famatu izanen da Juan Ramírez de Baquedano. Gero, hain bat adizateko dena elkarrekin borrokan emiliko dira, kinek elkarren alde, eta kapitana ondi izan zena, esteriaren buru bilizena, kasik elkarri hilera hiltzire. Askotan gertzen da. Honen ezkontzan, Katerina Lopezekin eskontu zela, eta notarioz akta egin zutenean, zeinen etxian, Diego Leopezen etxian egin zutela, eta bi testigu bat, Luis de Lizarraga. Zergatiken horrekin, hau zen Juan Ramírez de Baquedano, eta Luisen Andria de Baquedano. Orduan, segureski elkarrekin horiek lengusu izango zirela pentsatzen. Ez dut ikusi, aktarik ez dugu, ezta? Baina antzematen zaio eta relazio handi izan zuten elkarrekin ere. Beste puntxu batean ere ikusten dugu bera Lizarraikoko nausi bezala parte hartzen. Zertan? Apez azarra hiltzen nian, apez berria, Juan de Leuna, esan diote, batzutan de txarrek hartzen du, Lizarraga, lakuntzatik etorri zen, erretor berria, eta haren izendapena, nausik egiten zuen. Eta ala egin zuen, 1500 eta 10 bada. Esaten duten datakin, 10 hor inguru hortan. Hori gontzen, intzun barrokiko etxe bat, nahiko etxe ontia eta egin zituen, eta guztia. Eta 21 borroka aldi hartan hemen ibili zenean, duikabe hor barri ibili zen, eta garaietan hori abezu ibili zen, eta urrengo apeza, labarre monarriz, espuntena, ura ere, Luisek izendatu zuen. Oseak, bera hemendik joan aurretiken, eta gero hor barna frantzien barnat ebili eta hemen sartu zirenean 21an hemengo gerra hartan, orduan hemen tokatu zen duikabe, eta berak izendatu zuen, derren apeza hori ere horko bai. Bueno, berrogeita 8 baina gero hori zen, oseak horrek segitu zuen urte askotan. Datu horiek behin ageri dira hor. Zer gehiago? Gauza asko gehiago. Beste dokumentu bat. Aipatzen dut dokumentuetan gurekin relazioetan datuak agertzen direlako. Beste bere historia esan zuet, lemiziko lerrokin bukatuko. Baina zerbait datu zehazteko. 1500 esartu gara, iago biltzen egara fetxara. Zazpian, guart asier Espainiar zen, egin zuen dokumentu bat, etzen testamenta, donazioa, doaintza bat. Bere untasun guztiak guzti zizkion Mezarneri, Bernaldinori, eta zergatik, baina gara ukartzen. Baren bazituen ere, 5 urte horretzen dute. Eta zergatik, beratunez Afrikara zijoala hango gerrara Espainiakoarekin. Orain izan du, nola? Luis Espainiakoarekin, Fernando Katorikoekin. Arekin, haren ejertzituan, sartuta, adiskide zer guanikan. Adiskide edo, eskartzen ziren. Eta borrokalek ziren bekiren, eta zergatik ez dakit.
Eta kasi seguro, esaten du, gero beste dugu gertzen, baietz izan zirela, orduan, bera han izango zen, garai hartan Norte Afrikan egin zen Oran eta Magzebir, eta horko hiriek hartu zituzten, Espainiko ejertzituak hartu zituen, eta horietan parte hartu zuela, horrek Michel. Han ibili zela. Handik aurrera agertzen den eta terrorisnek kapitana esaten diote. Kaso hartuko zuen, kategori zerbait ez dakit, hori ez dakit. Beste bere saia hartzen dira gero egin Arbizoko palazikoak, eta esaten, bai, ez da ez, horregatik egin doaz, zeba, ez, palaziko, Juan Beltran, horrekin aserre zabilean, eta hiltzen bazuen ere, bere utasunak salbo gelditzeko semeren izenean, aurrera dintzela. Hori dute, kontrari bat, eta bere aldeko bere abogaduz du, inorre, zorrotzen dut ez. Orduko gainera, adiskidetu ziren. Sinale izan ez dutela bere eztabaidak zerbaitetan, ez dakiz zer. Hori zarratxigo zen, akaso biek aldeetan pentsatzen zuten, Arbiztuarrak eta Nafarroko erregeak kanpora botaren ziren, urtilotan bertan gainera. Orduan, izango ziren hor gora bera pentsatzen dut. Bueno, ez nahi sartuko Arbiztuarrarekin, bestenaz, horiek... Beste hori betiako. Horiek asko dut. Urte horretan bertan, 1500 eta zazpian, lehen esan dizuet, Lehenengo kondea eta horiek botazituzela hemendiken. Joan ziren, bai, 1500ean berriz itzuli ziren. Erregeak Fernando Torriko utzi zion, bai, etorri bai, horiek sartu itezke. Baina, lurrak eskatu ziren, Nafarroko errege eskatu ziren, berak zauzkan lurrak. Hori, emango izkuzun, hiri denak zuretako. Baina horien hausiera bai. Lurrak, Legin eta Larraga eta aztagitzen mate herri zituten, eta horiek Nafarrakoak ziren, bai, hori ba, zuriak dira, zuretako, horien hausiera bai, Lehenengo kontean bai, ez berekura. Eta gutxi aguantu zen, zazpien ja, berriz zen ja, haigien da biltza, eta gerra sortuko da berriz zen. Eta Nafarroko erregiak berriz zen ere gogorrera, Arramontesekin, eta berriz zen hartuko zuten, siartu ziren hartzen, eta harture bai. Lehendabiziko txoke fuerte izan zuten Larragako dorre hartan, nortzegoenan, itxarri bat. Bueno, itxarrira etorria, ezkontzez etorria. Ojer de Berastegi, Gipuzkoako Berastegiko nagusiaren nahi bat, horrela etorria, hemengo batekin ezkondua. Hemengo hori zein zen, Elizan bestalderdian hortxe, Jose Antonio Tetxi ingurutan hor zen, Berastegin etxea. Hor behote den izena. Hemen zortzigarren mendientu baldiken, aipatzen zen behin nahi, Berastegin etxea. Etxe famatu izan zen, Elizaren bestalderdian, hor guen hiru etxe dozer daude. Hor zegoen, muralian kontran, hor zegoen, eta hor bizitua zen, etxarriko notario bat, famatua, Miguel Pérez de Txarri, aspaldi, ura lehenbiziko aldi hartan botak ez duen bera gutiken, eta ura ere geobotesatzen dut. Eta, bueno, horren alabakin, aspala, ezkondu izegoen, Berastegi, Ojer de Berastegi hau. Todo un caballero, bere zatikin, esan dut, urrezko silbiak eta bazitik nola, eta ez dakit nola, eta, bueno, hau zegoen momentu hartan, Lehenengo konteak, harria, Larragako buru egiten zuena. Siliatu ziren hartzen, eta honek bat ziren beste etxarri batzuk, haien testigantza horretik dakit, horiek eman duten testigantza zen, ezin izan zuten hartu. Siliatu ziren ez deitzen bat egun eta ezin izan zuten, eta segitu zuten aurrera, Bianna eta beste batzuk hartzen, eta Lehenengo konde harrabatu zuten, dura bota zutenean, orduan entregatu zuen honek, hori, apirilearen 21 batean, osea, berrogei egun han aguantatu zuen. Finko.
Kurioso da, hau, Ojer de Berastegi. Urtik botatu zuten, gero Arabaldera joan zen, eta oso listo hiltzen. Eta haren entierroa eta kontatzen dute, itxarri nola garri zuten, 40 gizon joan zirela haren eskez, aldiz eta oinez, eta ekarri eta non enterrat zuten, en el altar de San Pedro, oingo tokian, Eliza Zarran, oingo gautzen egina, Eliza Zarran, toki berien zen, eta han nola enterrat zuten hori Ojer de Berastegi fondatu. Bueno, horrekin batian Artazuzko Garzia Arbizu, hau Miguel de Arbizu eta ertuko zaigur, noiz nahi gero haren aita zen, Arbizuko nausiak ere Garzia eta Konventran, hoi ediek ere bai, hoi ederak etxerik utazite. Oseak, Nafarroko gerretzen, bizikoa, aurretik bazinen izanak, eta hori edik bazin asko kanpo nebiliak eta sufrituak eta etxeak entuak, Garzia horren Artazkozko etxia, Nafartar erramutez bateria eman azioten, eta batek egitu ez eman. Eta gero egurten gauza dira arrebes. Hori denak bazinen. Piskat konturatzeko zenbateko salsak ibizen ziren, ez zela egunerako gauza izan. Oraindik, azkeneko guk ezagutzen dugu gerraren aurreko urtean, beste dokumentu bat nahiko interesantia da. Luis horrek lehen egin zuen donazio hori bere semienetan, bere zentorria zen, eta orain Amerikaren agostoen Amerikan testamenta egiten du. Zergatik ez dakigu, ez du jartzen arrazoia, baina testamenta egiten du Luisek. Raroa, baina aurrak, umiak aurrak dira. Eta gerraztasia. Zergatik egin zuen, zerbaitik sospetxak zituen, zerbaitik egiten bete testamenta egiten du, Pedro Duarteren aurrean, eta anuntzen du, bera hiltzatenien enterratzeko en el altar de San Kiriako. Berizan. San Kiriako ez da joan duguna 1600 eta pikoko da. Baina aurretiken, eguntari urte lehenagotiken, bazen hor aldare bat San Kiriako dedikatu bat. Kuriosoa, Piskat, horako herriko datu horret ezkizuen piskat guk izautzen txunak kakeitzeko, ez da? Testamento egitean, gero umeak txikiak direla, eta enkargatzen dizkio, eta zaintzeko, esaten du, Don Pedro de la Kuntza esaten du, nik uste dut Delazkoz zela etxarriko abadea momentu hartan, Don Miguel de Erdozia, leheno agertu da, orain ere, agedera bain gemizida, hori, Don Sancho de Maiza, hori agertzen askotan, amarrotuta dailko da, eta ipatzen ditu baita ere, Bakairuko Don Lope, Iturmendiko Don Juan de Yebra eta Urdiengo Don Juan de Olazautia. Apezak, beste bire ipatzen ditu ezin ditut lehitu ez, eta gainera ez du donik jartzen eta pentsatu ez direla apezak. Atxasuko eta beste ipatzen duenak. Baritek apezak izatea, kaso ez daketxaguro. Oiek ipatzen ditu. Bueno, hor den buru usten du Bernardino, bere semezarrena, ura hilko balitz Mariari pasatzeko, eta Mariari hilko balitz Marianari. Iruak etatzen du bien izenak, oraingoan jaioa daia Mariana. Aurrekoan bi bakarrik orten zituen. Hau jaio zen, 7an, 8an, Bueno, han jartzen ditu nola hauzten dizkiola 200 florin Isabeli. Hortzen dago, Charlesen alaba. Charles zen Luisen anai bat, eta orduan hori deskontua zeina, eta horrek azuen alabatxoa gaioa. Eta hari mantu dituzten dizkio 200 florin, seinaletxoa. Beste 190 florin, akien? A Íñigo de Ansa. Zergatik? Por batote de Charles. Seinale, haren alabakik zkondu zela. Hola, jakin dituzo, datu batzuk. Bueno, iztxu zen, eta daudela ez da, zibitu. Bueno, baina esan ez, hori gola dena, baina momentuan denak nire emazteren esku editzen dira, pasokoala da bakadaren esku.
eta gobernatu dio. Hori, Nafarroan sartu aurrek urtean, meikan. Hori izango da azken dokumentu inenduna, gero ez du zer beste egin egin. Konkista! Noiz baitzat, gara ezen. Beste jaleak. Ez ino pixkat ikusteko nun ze borroka eta ze gauzak ze egiten ziren, zenbat datu daude hori eginean. Hori esan dezak duena, saltsak izan zitu, sakabo. Edo pixkat zehaztu eta izenak eta ezauzen baten zela. Konkista. Horri buruz egin bizut asko, eta ez dut batu beste egingo. Uztailaren 19an, uste dut Arabako dukea ja hau gainen zegoela espalitxeteken, ara 19an bidera jontzitzaion nor, Arbizuko Juan Beltran, nagusi zena, hori anagertu zen, egon zen Arabako dukearekin, eta berehala itzuli, eta korrikan kasik, bere semia Jorge hartu, eta Iruñara joan zen tantzartu. Hori, 19an. 21an, ja, ejertzitu guzia, hemen zen etxarri. Hemen hori zuten. Biziko nina sartu zirenean, aurretik ikusgarri izan bat zuen, sarrera zutena. Nola, etzen borrokako etzen hemen kontraririken, ejertzitu bateri burgitiko. Kontrazadunak asko izango ziren, baina egizia agertzen ere. Eta beste gordun agertu zen aurretik Mendoza eta Aguilera berreun zaldizkoekin, Leringo kontea atzetiken antzegoen. Denen hasten zen. Dareun lantzakin, ondotik beste zaldizko bi eskuadroi, eta ejertzitu zia, fila, ez da izan kilometro, zen zutela, eta esatzen ziren, lemizikoak eta ziren, lemizikoak noski aurre egon ziren, eta gehienak ejertzitua lemiziko gaur hori, zeniteke egin zutela etxarri, uztailaren 21an. Urrengo gunean, sartu zen ja, uarten batzuk, eta beste asko Murginduetan. Bigarren egunotan ja, Murginduetan, Albako dukiak, ja, izendatu zuen lehen agertu den Tibot, Herriko konderen anaia, konde hau da hile zen, zortzia hil zen, jaren anaia hor bizi zen, eta hori izendatzen du inguru zionen Merino zela agintari bezala. Gero onartuko du hori bera Fernando Katoliko. Hor bertan egin zuen, Murginduetako dermion ustatu esan duna. Izena ez dago oso xuxen idatzen, ikusten hori dela. Erronkaria batzuk, bazkauden Uarte nahiko plaza fuerte zen, nahiko defentsarako eta prestatua, eta bazauden berreun bat erronkariar ikusliken igualdiak engainatu zela eta defentsarako. Ikustenen ejertzitu dut, nintzu zerritik horiek aldin zuten denak. Pentsatu zuten gelditzea oskian. Berpeko dut, hemen zerbait ingo dio, berreun artean ere, baina inigo etzien tontuak, bezakiten ezagun zuten denak, ejertzitu gehiena ostian beti gana jontzien, nire besteko daide zaldizkoak eta goitiken aizkorbetik barna mendiz sartu ziren, haiek zauden doki da, orduan biotetik hartuko zauden da, ospa handik egun, ies egin zuten ja Iruñatera. Ez zuten, efektimentu bakarrik egin. Hirugarren egunien ja, Leringo kondea eta, sartu du horreiz dena egun, Arazurin, zuen nahi bat, eta ara iritsi zen eta han egin zuen. Oita iruan, oita laguan harreman txastako zen Iruñekoekin, eta oita bostean ja, sarrera izan zen Iruñen, eta denak firmatu zuen duzia, eta kontentu bakinen edo biziebitzi ziotela. Horrela izan zen sarrera, un paseo triunfal, enetik Iruñaena. Gero, kostako zaie, beste herri batzuk hartzea, Estela hartzea, Tudela hartzea, Lumbier hartzea, beste gauz asko. Bitartean, gure noiz zein da. Ikusten duziela, zain degun hartan hau ezperan noiz, bendi aldeina, aldein zuen Iruñera. Iruñen kuntatu zen erregiarekin, hirugarrenekin. Eta 22an, uartera zikoazen bezala,
bestiak ibilitik atea, eta joan ziren Lunbierrera. Han bilduko dira, nera eta beste asko Lunbierren. Eta anago batzuk eginez, handik kartak idazten, tudelari eta ez zaukere zerrak estaturik egin, ez zen ejerziturik egin, kontrola egiteko. Ezin zuten, orduan alde egitea beste egin ez zen benditzen. 10.000 gizonen dako zertzien, 200. Eta haiek trebatuak eta oberezen denak denire borregi gabiak. Ezin zuen ezer. Orduan alde egitea beste zuten eta hilaren bokaren alde ingo zuten behar duen dena, handikoaz, ekuatzen dire, Lunbierretik noratea ziren, eta egun nahi xuxereztu gartzen, bai, azkeneko egunetan, eta han agertzen dira Dr. Jasso, San Francisco Javierren aita, askotan ibilia zen Vitorian eta hemengo erregen embajadore bezala, eta baina, ez zauken zerretxe hori eta alde egiten zuen. Juan Ramírez, den esan duena bakedanokoa, urare antzen, urare prestan zuen. El señor de Agorreta, haren palazio estate mamodio, el señor de Olioki, Iruñeko uarte konduan, palazio hori ikusten da. Hango nausia, iruan egin daitu zigorrak, urare antzuten, desojo eta beste ainean. Eta altzuten guztiak. Pasatu ziren asko bestalde dira. Bitiartea joan zen. Hemen tokiak hartzen, Iruñez jabetu ziren segidan, kostatzen zaien gehiago Lunbierra ondotik hartuko dute, Tudela ondotik hartuko dute, Iraian, eta Estella eta bai, Nafarroko puntu importante guzitan, lan uste ziren gaztela agintzen. Bestalde dira, pasatu zirenak, hango gauza guitu zuten, horren esperantza zuten Nafarroko arregiak, Frantzikoak, lagundu ziela, bere ondasun gehienak estanden biziuterako, eta horrokarik handina Fernando Katoliko frantzesak zuelako, eta haien laguntza espero zuen, baina hemen sartu ziren eta airetzen agertu. Bestaldera joan zirenean, han montatu zuten, eta urte hortan bertan, azaruan edo, ejerzitu deixente bat formatzen dute, espainolen ameño asko handiagoa. 20.000 jende bildu zuten. Baitetik 4.000 alemanak. 1.500 bat esaten du Nafarrak. Pariz generalekin, eta Juan hirugarrena hemengoaren buru bezala zebilda, eta handiken egin zuten saiakera, lehenbiziko saiakera Nafarroa hartzeko. Nondik etorriko eta ez da zentzun duzuen Otxabiti barna Frantziko dira pasatuten, Puerto de Larrao, Laraña. Handik, hortik barna Maulen barna sartu, aterratzen barna pasatu, eta hortik gozak Larrañetik gora, oiko mendiertan, ez da izen bat, Mandota, Zaldi eta Armilutu ere egin zizien, xinda beste egin da. Horren badakarretre txar bat neko txarra horrein ere, orduan hori bera bine xenda. Eta hortik sartu zien asko. Hortik ezin zuten sartu ez armamentu pixurik eta zer ere. Berak hortik sartu zien, aizkoldena. Eta leheniztiko lana, kainonak eta entzuten hortik sartu. Horiek nahitela ez horrean ekarrak ziren, gero iso ekarratu zuten. Leheniztiko lana, zuten, bazpadere gauzak ongi usteko, erronkari aldera pasatu eta Borgiko gaztelua azen saiatu ziren. Kainori gabe, herri hartu zuten, azkenien gorsetiak bino, nahiko luze. Han kontra dexente egiten, larun izango ziren baino, kontra dexente egiten eta egun asko galdu zuten azkenien ura hartu zuten, eta pasatuko dira, hasiko dira Iruñatera etortzen, Espainiako ejertzikoa duke de Alba eta Frantzia dira pasatuik Donian egarazi hango gazteluan tantzaude, ingururi hartzen zabiltzan. Egunetu batian errezuten Monjeros, dena Monjerosa.
bestalderria. Eta gero ikusiken bestiaria alderrinde pasatu zirela, hor itxiko ditu igual pasua, eta han batzuk utzi, oskeuna utzi zuenan, eta beste guztiak Ibañeta barna, Goiti barna, Roncesvalles barna, alderrindara. Eta batera iztu biloareok, izten dute pasua. Egun laguna ikusiren, horregatik egonez gero, gainertan eusteko ejertzeu ziren. Aldapagoran zintzuten gauze. Baina, ez zuten hori egin. Eta denak ebentzaden urrozko duertan, hor kampamentua jarria, hortik Iruñera horrengo unetortzeko. Eta bitiartean bestiak jakintzu nuntzauden, eta gauaz isilean filainean jarri, eta bestaldetik baino pasazkien Iruñera, eta bestiak goizien enkizireneko ejertzitu guzia Iruñetzen. Duk edala, hortan mistu izan zen, denantu zebilenagoen, eta azkenian aurri hartu eta barru esatu zen. Eta orduan, ja, sorpresan ezin izan zuten hartu, barruko jendia etzen altxatu, kontrarioak barruan izatean, buru egiten zutenak kanpor gertu zituen gainera, eta defentsa prestatu zuten. Hau gero bai inguruen torri ziren asko jateko, lanerako gutxi. Hala izan zen. Eta, koenkaldi erit dena, garbitu zuten, etxe, eliz, ziren guztiak, den eskazu. 20.000 jende baizun zertzen, Iruñak 7.000 zituen da. Eta hor, ejertzitua bera, 8.000 ziren. Eta inguru hortan den, mintxe gaztelu bat hartu, antxe herri bat seguratu, denbora kasakasik egon ziren, eta hor seiatu ziren, azkenean, azaroren bostean, seiatu ziren, asaltua Iruñari ez zuten hartu. Berri zen inguru hartura itxi, nahiek oso ustez ongi izten zuten, eta hango jendia sartuta ere izatzen gainera. Ez zuten ongi egin. 27an, azaroan ja negua gainean, azaroan 27an, izan zen bigarren saiakera egin zutena. Orduko artilleriak jarri zuten, klaro, eta jarri zuten. Baina ezin izan zuten hartu. Artilleriak muraiak usutosten zuten, baina hor biltzen ziren izan distrasetzen, bestiak buru, berba zen. Eta barrutiken, eta sekolako indarra, eta ezin izan zuten hartu. Eta bigarren frakaskoan ondutiken, guazen edo bestaldera. Nafarrak segitu niztuen borrokan, antzesak egin ez eskizela. Negua gainitzela, eta ezin zutela besatzeko gainera jazutela denbora. Beren kanioiak eta dena hartu, eta ejertzitua joan zen batzu nafarrak alde izuten atletik, bestetiken, eta alemanak egin dituzien kanioiak dela baten, belate barna, pasatu zen gilea gaztan aldera, eta belate zikoazela, orduko aurretu ziren batzua gipuzkaranuak berasteiko jauna, Juan Martínez berastegi, eta Juan Pérez Elizaur, eta horiek, eta belaten ustetzutela erdi sorpresatu zuten nekatoik eskuz pasatu behar, dire txarrak, guztiak, erdi edurretan, ezinean, eta bestia gainean ikusi duten pentsatuzenen mundu aldu duk, eta orduan alde egin zuten, kainoi bat eta zuten errekara, bestiak total desastra izan zen, batzuten bezala, pasatu ziren, hilak ere esko izan ziren. Eta orduan zen, Gipuzkoak hartu zituenak, famatuak, kainoi horiek, gero bere eskuduan pasatu ditutenak. Han hartu, eta abenduan jasatu ziren, eta abenduaren iruren zortzirako doia Iruñak hartu zuten. Beharriko hartu zuten, zer atzetik segituta behar dute, eta pixkat bidiak eta han ezauturik, han gabetzin dute denak. Baina, kainioiak bat zitutela horretan, jendia pasatzen dut zizioa. Eta alemanak eta bastan dena pantziren. Eta han ejertzitua regintzen pixka bat, eta han hartu guztuen bero amaiur eta han ongotia. Baina, desastro bat izan zen, hori leheniziko seiakera. Eski! Baina beste bi seiakera bat jua. Gutxi egin. Luis errebeldetzat emana. Urren urtean, urte hori ja bogatu zen, amagia osatu urte hori bogatu zen,
Durren urtean hasieran, maiatzan uste dut izan zela erregiak egin zuena lege bat, la pragmática de confiscaciones. Berehala, hemendik bestaldera joan ziren ontasunak horietaz jabetzeko legia. Eta batzuk hartu eta batzuk nori eman eta denak egin zituen. Baina gero ikusi gero etzela oso legala, orduan, ez ez, legez, jarri ziren epaile batzuk, eta horietan bere alexe batzuk Nafarrak jarri zuten, Nafarrako legiak aplikatu zuten nola doala haren presiokin, baina, eta epaikeatak izan zen gero xago. Berez, guri afektuatzen diguna, unena, ikusiot, azagoren zortzian, ageri da dokumentu duen ibin, Luisen ontasunak horietaz jabetzeko ematen duen legia. Pentsatzen dut orduko egina zela, lehentxiotik egina zela. Hori dokumentu pasatua egun horrekin, baina aurre xiotiken egina zela. Bere laguna Juan Ramírez de Bakedan horrena, ja iraian egina zen eta beste ere bai, segureski. Por la notoria rebelión que contra nos ha cometido Luis de Lizarraga, eta orduan ertu da nola gantzituten, eta horren ontasunak emanak zizkion ja kasik nori, Miguel Martínez Darriaran, Gipuzkoan zela uste dut, ere kapitana. Por los servicios realizados. Aurretiken uste dut hemen lau mila eta bosteun dukado sakueko ditu da. Aurreratuk zizkion horrek fundamentalikoria Italian eta hartako man zizkiona. Berak beste dokumentu dena agertzen da, esanez, por los 1000 ducados que le había adelantado en Nápoles. Ez dakit. El caso es que habemos sabido por bien de le hacer gracia y merced unen ontasun guziak, Lixarengo eta Palazioa dena Arriaran oneri egina. Baina ez dira gauzak nierrezko lortzen. Urte hortan bertan, amaigun bertan, protesta egin zuela Luisen emazteak. Bakedano, Pascuala de Bakedano. Segidan, zergatik? Haren dotea horzako nosertua, eta doterako manazetan bereri 1000 florines, esan diteke. Behatzeun horrena eta 100 prorakama, eta orduan hori kortziutela. Eta pleitu igarri zuen, eta Nafarroko juzgaduan, esango duke, ontzat eman zaten hori, onartu zioten. Egiaz zortzuela, hori itzela bine esartzen, hori itzela senarranean. Senarrak egin pekatu, han konpon, haren gauzak entzia. Baina hori, Andriaren zela. Eta orduan, arrazioa ere zen. Esan zioten, baina Madriletik Fernando hori emateko Arriarari. Haren kompromiso zoken, eta emateko. Enekoak, handik egin jartera, Nafarroko legen arabera hori ezin da eman. Eta gainera, lege horiek zure horrek firmatu dauzkatzu. Ezin dugu hori eman. Behar du, leheniken, berari pagatu dena, hori itzuli. Eta, baina hori berri zen fiskaberi doa esatzen. Lehen baiden hori egiteko. Eta guztiak, nada. Ze posatzen da hor? Hori Pascualaren dotea. Eta hori, importantia zen duka beri. Hemengo legen arabera. Horiek firmatu zituen, orduan, hortan segitzen zuen. Pleitu horrek iraun zituen bi urte. Azkenean, uste dut amabostean izan zen, amabostean izan zen uztailaren batean. Burgosetiken agertzen da zedula bat erregiarena, esanez, Pascuala Luisen ondasunen gehienen jabe zela 1000 arabera batzioten Lixarrengo guzia, eta neko zituen alor gehienak eta bere eskuntzi zioten. Eta Arriaran eskuen neko palazioa, eta horazpiko azken zuen lursola bosko batzuk, beste baratza dona, eta beste boskatxoa noski. Baina,
gehiago zortzion. Zer egin? Orduan agertzen da, Arriarrari eman zion. Berrenoa, Aralar, eta Etxarriko mendi, Portu eta Pasoen, guarda! Guarda, gordetzeko eta Pasuak eta kontrabanduak hartzen. Arrabatzen zuen horreita, arrabatzen zuena beretako. Osea, baina horien guardakoa kargo hori eman zion Arriarrari. Berari nolabait ordaintzeko zuena. Kuriosoa da, nola ordaindu. Errek entzun eskutik diru entzuten behin ematen, batik entu besti emateko. Hori zen sistema. Honena kontasunekin majo jarria zuen hau, kendu zioten nien azkenean legez Paskualaren dako bere erizortzi zaiona, orduan bestea utzi zuten, bestiak egiteko. Bigarren seiakera. Konzera horrego, bestenaz, behin batzen jota. Bai, hori basatu zenian, kasik urteotan edo egin zuten hor tratu bat, gauza zabendu usteko eta 2012-tiken 16-ra 4 urte horietan hemen dena finkatu ziren, dena gaztelan esku gelditu zen, eta ez zen inolako baimenturik. Baina hor hil zen Fernando, eta horregutu ezkitzu zenian, hor izan zen, hor zen momentu berezi bat berrizen ere, seiatzeko hau errekuperatzen. Eta 16-an, esan dut, 16-aren martxoan, nahiko goiza, han muitu ziren, ejerzitu deixente bat, oaingoen ez Frantzia retzionalako ondirik lagundu, baina gutxi askizela gaztelara, soldadu esko eta etxera joan ziren, Gipuzkoan denak etxean ziren, gelditzen ziren reserva batzu ginen zen egin hori, orduan nahiko harintxina zauden bazterrak, eta hartzeko ere gutxi askiko zela, eta seiatu ziren, bigarren seiakera egin zen. Oraingoan erronkarin barna sartuko diren. Niz nahiz izan, baina arrako goitiura oso gora izan barko. 1916 metrotan pasatzeko, pasatu zireneko euria, elurra, nahiko leku txarra, hotza, eta pasatu ziren dutzondi bat, bestiak horrega barna beti bezala, eta horiek segidan frente egiteko angertu zuzkedua, Lumbier eta Zangoza, eta horiek hartzeko gaiatzen izun batzen eskir bait. Eta hori zuten, beste aldetik heldu direnekin elkartu gaitezen horriagan, eta hola dena batia mago dituko. Eta hori, erronkari sartu ondoren, hotzar bai, jan ez da inola zuten, horiekin nafartarrak inak handi sartu ziren. Handigen jozten horria galdera. Aliatu ziren, 23-an, igandean, goizean. Eta behiratu eta aiba, auritzeko zerraioek dera soldaduzbetiak. Hemengo erregordearen soldaduak, kastilanuak, zer pasatu da. Goiz hartan bertan borrokatu ziren hortiken dozein emarna, horrega barna duziren ejerzitua, ezbeletako bestertarekin, eta hari Parizan batxoten eta urabaz padre bestaldere besartzen berde. Osea, atzera infundia zeina. Eta hor betorri zen horrela, eta iba, hor ikustuten soldadu denakan, eta berak lehen gutxi bat ziren, orain laguntzerik ene ez zuten espero. Segidan bueltartu eta Villanueva Iriberri barna saiatu dira intzultzen, baina ohartu ziren bestiak eta atzetiken Villanueva, Ursua, Ostandarra, Esparza, Sanazenkoa, bere jendeakin, eta horietenak atzetik zituzten, hal bezala erronkariarrak, pixkat, haiek nafartarrian duzinak, haiek fuertisunak, haiek atzegaldian, horieri frente ikian, sekulako esan ez elkarri gerizketan, Luis nahi, eta berrezen erronkarien dira. Ez zintzen basatu ez dira, elurra erruz egina zen, eta bideak hango gitxiak. Eta erronkari aldera zikoa zela, Lumbierretik atea zen Miguel de Dona Maria, azera pajo bestia. Horrek moztu zio pasabidia, eta orduan harrakotu zauden. Atzetik Villanueva eta Esparza dago, Miguel de Dona Maria fresko-freskoan aurretiken, eta hor bi egun aldeatatu bestera zinean, eta azkenean Isaban
hantxe entregatzea erabaki zuten, entregatu zen burugarena jendea salbatzeko. Eta han, entregatu ziren. Bitarti hortan, bakar batzuk, hau ez dakit seguro zen, bi bertsio ikusi ditut. Testigantza esaten Luis de Lizarraga entregatu zela besteen alde, eta beste batzuk ezetz. Luis de Lizarraga, Velas de Medrano, el señor de Carro, de Marchueta, de Gamue, de Xalazuzano, frantzelekoak, galdekoak. Horiek, hautsurik denak, pindiak ere xendak egun jarriko zituten, eta horiek lumekitik ez dakit Lumbarna, baina horiek lortu zuten estaldera pasatzea. Lumbarna, baina horiek pasatu ziren. Baina beste guziak, 18 buru kontrakoak entregatu ziren Izaban, Gaztelarren eta Beamontarren eskura. Eta horiek ziren Handi Barna, Arkoizten Barna, Ahontzen Barna, Lizarrara, eta Lizarratik Atientzara eraman zinuten preso. 3 urte anontzen gehienak, batzuk liberatu dira, gehienak anontziren, eta denen buru egiten zuena Pedro de Navarra, ebengo mariskala, uretzen bineatera. Handiken Simankasea pasatu zuen, eta han hiltzen edo hiltzuten 1522ko irailaren 24. Han gabitu zen. Bitarti hortan, Juan Hirugarrena, 16an, Esguarrubageko gazteluan Monein, nik Monein izan zen dut. Bestalderdian behar nun Monein darro dire dantzak eta Monein famatu da. Moneinen onduan handagon gazteluan han hiltzen hori Juan Hirugarrena 16ko ekainan. Eta Doña Catalina, haren emazteare, urrengo urtean. Onde Marsan, nirean dago, han hiltzen urrengo urtean otsailean. Osea, gure erregeak, azkenekoak, han erretu ziren urtean. Bigarren seiak erren ondoren. Bigarren seiak horretan. Zuteko seitu, zer, nemizikoan ere ez, Hirugarren ere historiatuako. Hirugarren, segidan, berro ez dako. 21. Bueno, maiatzaren erdialdera, sartu zen ejertzitu ondia oraingoen gauzak aldatzen ez dut kontatzen bitxartekoa, zedien herreros komuneros Kastilakin izan zen tarte hortan, Atientzan izandako batzuk handik ligatu ziren Gaztelarren kontra eta borrokazin egin zituten, egin ziren, eta nioria bukatu isia zen, eta momentu hartan Gaztelako gerratara joateko Navarra kasik 4 lagun herri bakoitzen utzi eta beste utzien aldina ziren. Hemen oso soldadu gutxi zen hangoak abotara. Bertako zirenak. Bertakoak haien mendea bat zauden haiken. Hemen gu mendoruzko gemukitu. Ez zutelako berotasun dutik. Hemen gertatuko da 20 horregamen asatu zen ejertzituan, bilaban inguruan ditu ziren, 21 baterako ja Iruña sartu zen, eta guainekin gaztelua resisten zuen, famoso San Ignacio Loyola zuen horre zauritu zela, gazteluan batzuen bera sartu edo beste batzuekin, eta 25an edo, 21 batia sartu zen ja Irina, baina gaztelua guainek resistitu zuen pixka bat. Lau tiroz han garbitu zen, eta 25an ja sartu ziren, eta Nafar Iruñaren jabe egin ziren erabat. Resistentzia pixka bat izan zen hemen Arrankaldian. Hemen ziren Gongorako jauna, Arbizuetarrak, Anduezako nausia, Tibot esan dugun dura, Gamon, dura are aldi hartan, etxeareko plaza etorri, sekulako diskursu egin omen zuen, esanez, baina ez bateko Gaztelarren kontra, momentuen irabazten baduzu ere, bere handik etorriko dira, transporte berriro eta galdurateko zaite. Eta sekulako diskursu itzuela, akoratzen da, mutiko eskola zen, Domingo de Retozia, Apesta izan zena gero, eta horren testigantza da. Testigantzak denak dire 40 urte geroakoak, pixka bat testigantza dira, eta beste pixka bat
imaginatzen duten ere, bai, segureski, bakoitza bere aldera, orain ja dena buelta banara, da baina argia da, baina erraza da ikia. Baina egia da, are besten duena. Bueno, zer besatu zen barrankan? Oiek, Arbizorrak eta Gaztelaren alde zauden, beti arauna ziren, gaurain ere bai. Biti arte hortan, hor sartu ziren Luis, bero, ebeko semiari, eta horrekin batera bere semia, Bernardina, mutik egina, Victor de Monleón, aginarako semia zen hau, Lorenzo Eraso, hemen markati izan zen gero, Martí Sanz Zarbe, bueno, jauntxo kuadrille bat, hemengoak interesatu zaudenak, eta hau ere, Nafarrako erregen alde jarri nahi zutenak, eta hori barranka inguru ibili zuten, eta bestiaren diskursoren gainetiken, hau ere gehiago sinestu zioten, Arbizorrak eta kasik inorretzen juntatu, eta hauekin barranka guztiak ipideak jarri zen Nafarrako erregenen alde, momentu hortan. Luis hau, esaten du testiguen, una narrada, larri urte zituen, gogoko Joanes de Juan López, Luis de Rizarraga kapitaina, irudo lau espadroi, hartuta etorri frantzesak, esan dute beti. Beti, Nafarra ziren ere, beti frantzesak esan dute. Beamontarrak eta Luizien Nafarrak. Agamentarrak eta beti frantzesak. Hola, jendia beretzen dut errezago. Etorri zen, Arbizuko palazioa jakinek denak Gaztelaren aldeko zirela, su ematen sigatu ziren. Han nausi zaharra, urte izango zituen kartzia, ikusi gen, han zintzula errestitu, laster batean, zaldizta hori zen zuen, etxarrira eta ergoienara eta laguntza eske. Eta jendea ateare bai. Eta unanon horrek hori Arbizuko palazioen morroi izan zen. Hori aiera horreko hartzen du. Eta honek esaten du, bai, etorri ziela, eta frantzes asko zanbatu zitutela, eta Juan Beltrán, nagusiarek, Luis, hemen guari, kendu ziola aldi hartan rodela bat, ez da genik zerren ere, armamentu bat, arma bat kendu ziziola. Eta nola doala, botazik duztela frantzesak agortiken. Kuestioa da, errezela denez pala puskat, ani esan zela, gero gura utzi zutela, eta hemengoak inguruko jende guztia beren alde jarri zutela, eta hauek Altsasuko gainerakoan, eta Gipuzkoarren eta defentsaren aldan jarri zela. Eta Arbizorrak eta horiek eta beren aldekoak, Espainoaren aldekoak, nik uste borrokura inbazuten ere, gero aldein zutela eta Gipuzko aldera joan zirela. Horrek esaten du, Logroño joan zela nio. Logroño gero esio joan ziren. Momentuen, uste Gipuzko aldera joan zirela. Eta hor da parte hartzerik handiena Luisena. Jendea inguru dena bere alde eta Nafarroko erregen alde nola jarri zuen. Hortiken handiken egun txira, orduko bestiak egunen sartu ez ziren ja, uztailaren azkenoko egun hiletan, oitu batean, Altsas aldetiken sartu ziren 1000 bat Gipuzkoar eta Arbizorrak eta hor, hemendik barna Iruin aldera indefentsan etortzeko. Berehala ezkilak jozituzten herriz herri, jendea bildu zuten, eta hemen barna pasatzen utzi zituten, eta Irurtzungo ondura aiatu zirenean, hor izan zen borroka. Zenkarrain edo zenkarren, oian ederran, nun zen, uste dute etxarren, zein Urrizola, Irurtzun hortarte hartan, hor izan zela borrokek ondiena. Baina borroka nun ezen, han eta hemen. Adibidez, lehen esan dute Juan Ramírez de Baquedano, ura beriekin etorria zen, seiatu zen borrokeri izateko, eta esan zion, hango gongorari eta esartzeko arreglo bat intzaketela, zerbait, orduko borroka hasi ziren, orduko borrokatzea persegitzen tokatu, eta gongora ieska jarri zuen berak. Bestiak zengarrainen, han ondia gertatu zen, izan zen batalla bakarra, hori izan zen. Eta hori izan zen hildako desente. Bere lantza eta lantzonekin osko gogoaren zela.
norbaitek, asko hiltzila bialdetatik. Nire besteatek zehaztu egigo. 6-7 hildako izan zirela. Horietatik 14-15 gipuzkoarrak. Oseak, hori ikusten da, nuliken izan zen indarra eta nor borrokatu zuen. Asko nahiko ondatuak eta gertatu ziren, aldi hartan ikusiko duzuen nola hartu zuten, adibidez, izan zen bi famatuak, bat hartu zutena izan zen Berasteiko nagusia, Latasa kontuan, borroko horra zen ere, oso itxas zen denean. Eta, eta bestia, Anduezako nagusia, bere nafarra zen, Anduezak zegoen, Anduezako palazioa, Beteluko ingurroetan. Hori neko ondatua, harrapatu zutela, esaten du, momentu hartan zetorren beren lagun bat, Iruñako gazteluan gelditu Gipuzkoanoek hartu, eta Gipuzkoara ekartzera. Zuasti. Eta horrek topo egin zuen, lehenik Anduezako nagusia, ero bat nagusia harrapatu zuela, eta gero aurraxiako bestia Berasteikoa, eta haien lagundu zela Irurzunaino baten, eta gero eraman zituten egek Iruñera. Eta bitartean berak bere soldadugan harrapatu zionak, eraman zioen Gipuzko aldera. Eta jende guztia hori duzen bueltan borrokan latza izan zen ingurtan denean. Borroka eta borroka ondoren jakina angelditu den laiztera egiten denean duzu guzia bota eta aire egiten duzu, ezta? Baten mandioko hartua eta bestier ez dakitzer kentua eta lapurretak eskuduko, ondakinak bilduak. Geroako handik 10 urtera izan ziren nahiko reklamazioak eta horko Urzolako bizumatek eta beste lau haik hartu ziren da, 500 dukat uste dut paratu behar izan zitela, orduko txandriuen ondorioak. Osake, gero buelta bat zuen. Momentu hortan, hori denak nagusi gelditu ziren, eta Gipuzkoanoak bestaldera hemendik eretorriak, gero Latasan barna, handiken egun berin barna, ies egin zuten altzuenak. Bestiak batzu zaurituak eta hilkatuak ere dexenten izan ziren. Hor parte hartu zuen, parterik handiena Luis de Lizarraga. Remirez hori arruntzago zegoen, Azurialderago, eta hor zentruen hori eta Victor Mauleon eta hori izan ziren borrokatu zirenak eta egin zutenak. Etzioten asko balietu. Andrik Berarixe, frantzesak sartu ziren ba, ziren Iruñen badik, ez da Nafarroan bere. Haiek ziren, Nafarrak ziren ustez, Nafarroa erorko beratzako. Baina frantzesak edu ziren Espainiara kontra. Bosta jola, Nafarra zein eskuela zintzen. Hori izan zen egiaz. Zein zuten, hankasatu zuten, Logroño aldera pasatu zirenean. Gazterera pasatu ziren. Ebro pasatu, eta Logroño inguratu zutenean, eta hango arresitan kainona jarri, eta zazpirako antzirela, espainolak berehala organizatu ziren, 8 bertan Burgos bilatera ziren. Haien artean, Lagos, Navar, Abiztuarrak handitu ziren. Eta ikusi dueneak ziren zirela, orduan atzera intzuten eta Ebro pasatu eta Bianako eta ingurura pasatu ziren. Baina bestiak ez ziren lagun. Segitu zuten, han ejerzitua zegoen bitartean pixkatitxu izan, rekuperatu ziren, hau ikusi gira espainolak kuartetzen zirela, erretiratu ziren Tierras eta Murzabal eta alderriuntara, eta hor ustez, tafanetik deguden eta borroketik batok puntu osoena, eta horiek hor zaudela espainolak emingoak giraturik. Leringo konteak eta Agizarrok eta hori aturiken erreniegan barna pasatu ziren Kuenkara. Eta presentatu ziren bestiak ustez Tiebasako duen antxe pasua zaintzen zaudela, bestiak eskira zela inosartuak. 5.000 basenez. Hori ikusiriken, berehala, izan zen noliko batez da. Segidan, frantzesak segatu zuen. Esperatu gabe,
heldu ziren Nafarrari batzuk horita aldetik, heldu ziren haitxan gabe bat ere, berehala egun berian borrokatzea saiatu ziren, noainen, eta ustez berak bazuten armamentua kainbroiak eta hobetzuten ezer, pasatuak harin ziren, plebizikoak, segiena borroka sarri zion, eta ara beharra bekare. Hoge ikusi zutenean, hemen guk ez dio eskaporik, Igo hartu ziren artilleria asko ez dutela frantzesak, eta hemengo Beamontesak eta hor deusat zuten, baina infanteria ez zuten askoan, berin edako zegoen, eta bat-batean zuten fuerte artilleria zen tokira, arrabatu zuten hango bi jefiak eta ez dakizen bat, kainoia uzi beren eskuen ditu ziren, eta sekulako desastzer bat zen, beharri atxaldea zela, eta ez zutela denbora izirik izan, gehiago garbitzen. Besteraz, hangarbitzen dute denak. Hala ere botazten dute batzuk 5.000 doa izirela. Ez dakit, bestean zuetetu zetz. Minaren bat dela zango zirela. Baina, sastre izan zen, frantzes eta navar hauen aldekoak, denak ies egin behar izan ziren, Luis eta Ramirez Bakedano adibidez Hansen, eta hori denak ies egin behar izan ziren. Egin bat edo nire Iruñen, gordeta, bere txain eta gordeta gina. Behan gordazituen bere txian, eta munduko mistiko erratu ziren, pasatu ziren jara estalderira edo ezabendera. Hor izan zen borroka latza. Frantzesak hor noiko borroka famatuka. Hori da ondiena. Horren ondorioa Iruña behar hartu zuten. Egun hartan ez zuten hartu, Iluna gaine zutelako, eta gaine zauden pres ere. Orduan besteina arrenotzen eta handi diegutela sartu ziren Irunien, entregatu ziren, zen gehioia borrokarik izan. Bai, Espainola, koronel Beda, hori pasatu zen aurrera, eta grupo txiki batekin joan hartu zuen Doniane Garazi, gaztelua, eta hangoian, Xatopinon, hori dago, Ibainetatik horako han zuten gaztelu bat egin berrizkoa zen, eta puntu oso askua beren zitzuna. Eta horien bi puntuiek hartu zituen. Hartu, utzi berre. Hemen diken, gerra galduta, bestaldera joan zinak, lehen esan duten, Juan Ramirez hori, eta kapitana bestea zintzen Gaurion, eta kuadriletxo bat puntatu ziren, eta berehala berreskuratu zuten Doniane eta Xatopinon. Bai, hemengo Kristin Garrate. Hori izan zen, bera, harinari, kuadriletxo batekin sartu zena, eta bestieki eskazoa zela, eta bertan sartu zen. Baina, bigarren egunerako kendu zituen dena. Ez da gizegun izan egon zen. Baina uztailaren hogeirako, Espainoaren asaltua, hango jefe delegatu zuten, Ramirez Bakedano hori ere bai, berak hankarria zuten Juanikot formatua, eta urare hartu zuten, eta horietenak hartuta Iruñera ekartzen. Bidia duzena, edo utzi zuten, edo egiaz eskabatu zen, baina Juan Ramirez hori eskabatu zen. Eta bere bizia eskabatu zuten. Bestia Juanikot ekartzen Iruñera, hor paseatu zuten den ibarna, eta ondoko gunean izuen. Hor garbitu zen dena. Zein zuten orduan frantzesak eta, hemendik egia segina, Iruñetik joanak. Iruñetik joatia zuen seginen Nafarra utzi galdu zutela. Baztan aldia eta hori beste mundu atzen. Beste mundu hortan. Eta hor jabetu ziren. Amaiur hartu zuten frantzesak, Nafarra hartu zuten buru. Irungo onduan, Irun irantzure hartu zuten. Eta bere alaxe, seiatuko ziren, edo ondarradiaren hartzen. Urte hortan, oite batean, urte hortan Amaiur handik eroxego dute, irantzu bat dute, eta ondarrabian aguantatu dute urte bat berdi edo. Ondarrabia hartzerakoen anintzen, esan dugun Luis hori. Detailetan hor sartuko, gutxi gora bera hor. Bere alaxe hartu zuten Amaiur ere, biologia eta
gehiago dago, Nafarra guztik eta egitu zuten, eta horren ama zuten, eta egunak intzioten hori inguretuta, eta azkenean entregatu ziren hangoak. Hango buru ditu zuenak Belazte Medrano, aita semeak Iruñeko akertzean hori dituzten. Erregeordeak hitz eman ziren zutela nebera, eta behile da duzten hau gantzen momentua korritxatu zen, eta ditziren. Olako ministri badire. Esan egin, 3 saiakera. Bat, lehenbizik urtean 12an, segidan azaruan, Iruñen sartu eta edo saiatu zirenak hartzen. Ez zuten aktualizan. 16an, erronkari barna sartu eta hango gaztelut hartu zuten, baina Iruñen etorri eta porrotu. Eta 21an, noaingo batailan, eta hori izan zen bukara. Jage ez duen lehurik edo jasoko. Ondarrabin gelditu zen azkeneko resistentzia, Luisunen semia antzeuen, aita hartzerako nirezen, semia kantsegitu zuen, eta hori 24ko hortzailan, zutela ja Kastelan eskura pasatu zela. Eta orduan, ja asuntua bukatzeko, eman zuen orduko mana zituen barkamen zenbait, ja barkamen orokorra, eta ja tratu egin zuten, entregatu zuten. Hartzera zegoazen, baina ja indarkatan erdiak hil bainoen, azkenen entregatu egin zuten, baina hitz eman zien errespetatuko zuela haien bizia, errespetatuko zuela haien otasunak, bakoitzan bere zituen eta izuntzeko gehiago izan zutela, eta horrela bukatu zen. Nahiko konprentsibo binean, kontante que no descaix. Hori da, historia ez da. Gaztela mendeia, nabituko ziren, Javier Rosusiak eta porrokaren gezienak, Javier gaitzuriko dira, beste asko bere barazioak berreskatu ditute, asko egin behar izan zuten prozesu bat edo borroka bat, hemengo ere saiatu zen berreskuratzen, baina hor kosta zitzaion. Gizona hila zen, baina Andrea hortitko zegoen, eta no, benko parazio hori berrizen, ez zuenko segitu. Azkenean, preitua bukatu inoren, saldu egin zion bere txai ezandako bati, Miguel Arbizu, eta notari hori, eta arek erosi egin zuen, baina tarte hortan sartu zen beste etxarriar bat, Don Miguel de Maiza, alcalde de corte, eske notari zen, hauaren anitizakoen. Eta esan zuen, nik izorditu nuen beste, ez dit pagatu, baina balazinek nik elitiko naiz. Eta honek, erentzien ez daki bere ilobari utzia, nahi. Bestiak erosia, nahi. Miguel de Maiza, hor segitu zuen, 30 urtez, horrengo etxi hortan, berez ibil bizitzen, hor bezitu ziren, erriz egiten aizen kantengoak eta bezitu zuen alkidara. Baina, behin ere netzak. Ura hiltzenean, gero bere eskuratu zuen, erosi zuen Miguel de Argizorrek. Eta horren ondorengoak segitu eta Ura ezkera, zimesak. A ver, sekulako zerbait argitzeko maparik gabe eta urterak segitu gabe galtzen zera igualtzea izu esatia garrek eso. Zerbait aklaratu da dupeteket, hori gara jotan. Zein? Utsik ez, hau dituzten momentu hartan hartu zuen, esan dizuten erosi egin zuen Miguel Arbizu, baina ez zuen eskuratu, hemen dituzten, esan duten Miguel de Maiza hori hiltzenean Miguelen semiak, Sebastián Tato, are bere eskuratu zuen. Eta haren eskun zen 30 urtez, haren alabak eta Isarrengoko eta Nausi eta hori segitu zuten, hasta 1623 edola. Orduan saldu zioen Lesakanko manitxelartarrai. Haiek kasi beste urtez segitu zuten, eta haiek saldu zuten gero Isarrengoko kondea izango denari. Ursua eta
Eta guainiken txuetik zero palazioa. Palazioa erorita agertzen da, Andre Mari Ermita egin zuen 1752, uste dut, tokakorutan, gaiarren apezarek, eta egin zituen bogedak, eta andamiok entzeresi ziren hasi zen zabaltzen. Orduan, hartan ditu, eta korrikan hartu zuen, eta palazioa lurren zegoen, 1775 buruz memorizen ez, baina hor nomaitxe, eta hemengo harriakin, jarri zioten Andre Mari ere, diatatik emazio kontrafortia. Batek, atearen harri batzuk tapatutan egin ondotek egin ere bako. Orduko bukatu zegoen ustez, baina goitiken paretak meharrak, kontraforterik ez, eta bobeda ere pixuken hasi den zabaltzen. Andamiok beharreko bainik kendu ez dela, beste naz, eroriko zen. Erori baino lehen, eutsi zioten puxka bat, eta kontrafuerte egin zioten. Eta, bueno, azkenean kentzerakoan bogedak kendu ziren, bota ziren, makarreken aldarekoak salatu ziren. Eta, baina ez irekitzeko gehiago kontrafuerte egin. Hemengo harriarekin egin dira. Inbeste gauza... Nik gauza kurioso itezezke, adibidez, Rakitia, Eliza Zaharrean, Bazero San Pedro aldalea. Hau egin aurrek egin, eta toki beria. Gero moden izan da, hau egintan goren izan zen, borroka bat, eta han izan ziren, lemizbarkien hola egiten ziren, eta elkar gonzalde batzuk, eta toki beria, poen dagoen tokien San Pedro, horrek tantzagoela, Zaharran ere. Eskalatzea xego, motxago zero galiza, baina hor beria. Baina bazela ere, Sankiriakoren ondaria. Besteak esan ondaria. Erdia dute zegoen, pentsatzen dut. Nik nunbait, badakit, buruz, oaiztait zer dokumentu dago, baina ikusiriken Sankiriako erdien zegoela, eta Andre Maria jarri zutenian edo da, retapo intzenien edo, orduan, preferentzia alde batara, osatu zuten. Hori doken buruta. Edo, Eliza Zaharrean ere, dukabe, azuet, ez dakit erdien zegoen do ez. Bazela bai, han interratziaren aurrean interratzia eskatu zurako Luis Zaharra. Horako datu kurioso gertzen dira. Baina, inbeste. Ez. Baina, hasten zerrien relazioa, dena batian, nik 10 urte ez ikusi gauzak. Eta egun, bat beste egin eta rotzen duzu, baina bat batian... Bueno. Zer badan gora gustatuak izu? Hau bestatzia bat ez. Horiek bilatzen eta urdine joan izen esintzen. Urdine joan izenean, lanerako ez balio eta badakizu harperkerian zabetzen. Eta horreguan, han jarrita izan zera eta antxik tiur, ez. Ni hasi nintzen etxarri beti manun, etxarriko elizan bazen, konkretik beste errikuak. Baina 1500 eta... Garaiuntatik hasik eta 1800eraino, Gerra Independentziaraino, liburu bat, kontu liburua, retablo guztiak, santo guztiak, gindako obra guztiak, denen berri ikartzen zuena, hori elizan duzidean bada. Eta hura, Gerra Independentziko galdu zen. Denen zuten, duerra zuten. Eta orduan, horren denen berri, deus ez dakigu. Elizako liburutan ez dago ezer. Eta hasi nintzen begiratzen, eta obispatuan gauza gehienak egiten zirenean, egin bai, ziren irudiatez egiten. 8 urtez egin, eta 30 pagatu. Eta, klaro, dena pagatu inolen, kasi beti erozen, pagatu izut, ez dizut, pleituak eta historiak. Eta hori pleitu esker, enteatzen zera, zer zagoen pagatuak, nork egin zuen, noiz hasi ziren, noiz bukatu zuten, eta hori, oispadu bertan, arrafatu nituen, pleitu saitxo bat, erretabloren eta gero ja Navarroko hor notariz, notariz egiten ziren. Eta notarietan, kasi gehienak salatu dira, denak ez, baina gehienak salatu dira. Eta orduan, han badakizu, noiz hasi zen. Etxarriko Eliza berria, noiz hasi zen egiten. Zahararen eta bainik bikuska behitu horrek zuen
zimentua falta, eta horrein digen, el 52, erortzen da bertzen hasi zen, eta zimentazioa injekzio sortu zioten azpira toneladak, eta egin zioten iskiniundako kontrafuerterik, zuen kontrafuerterik. Ripaeturik azkentzok, Eliza Zaharra egin delako. Bestia bai berri egin zuen, eta egin duen zioten kontrafuerteak. Jau, Zaharra zen, espan zuen orduko eginek hor egin bertzala, jatzuten egin. Eta hortik lertzen hasi zen, karreta egin zenian. Eta movimentu egin hasi zen garten zen. Eta berri hori, Eliza berri gaur dagoen bezala, noiz hasi zen. 1548an. Hasia. Noiz bukatua? Atzo. Bete egin da izan, batekin eta besti egin, hauetan eta berri egin, aizabetik. Segidan egin zutenak sokotopista fuertia ziren, horiek kasik segidan egin zuten, jadena. Ez dena. Nola esan dezu? Gaur egun egin gugen, o Andrema egin gugen? Ez da biziko etxarri, zarren ari. Andremari hori seguro zintu nik esan. Badakit, ibeko muralletik kanpo zela. Eta kasi seguro Andremari onduan zen. Ibeko Eliza zutenian, zugera sego, jarri zuten Andremariaren titular bera. Horregatik zuek ikusi izango zuek oraindiken Almagirren Augustukoaren patronatu Elizak, eta non nintzen da besta, Andremari. Andremari Zarra. Andremari Zarra eta behin nintzen Andremari Berria. Eta behin zan katezara zinezala behin ez da? Bueno, geroan arek izan, zukeria orduko ere bai inguru guziko alkatea kontatu eta zema txerria amartziren basora eta anartzen ziren abakiak eta bilera asko egiten ziren udalako geran, udaletxea egiten. Eta denbora txarra zen horretortzen ziren, ono bari zen gore egiten zuten. Bezarrak eta erditxua. Horiek horretzuten. Baina, itxarri Zaharra antzegoen. Baina, dorrea Zaharra bazen hemen Dorremoneako inguruan. Orduan, etxarri berria hobeki defenditzeko, zubian inguruen da batez Gipuzkoan kontra zuden arriskurik zuriena, horren inguruen egin zuten. Eta Lebizikotik sartu zenean zantzen Lazkoz, horretik Lebiziko kaleak dire Lazkoz kalea. Dorrean inguruan Lebiziko egia hor sartu zena, sogur eskiz. Zentzikoa. Mundiano horiek pixka gerosio sartu ziren. Berroita barrian goitiken, Mundiano ustola zela hoi bizi etxebizi. Eta rospide, arainan eta herrioi beraiak gero jantzi sartzen. Haiek etortzerakoan maizak eta Mundiano kale izan zuten. Ualde norbaitxe batakizue nundik den? Ualde izena, ualde kalea. Nik ez. Nik ez. Ez, ualdea horrelako posible. Sankiriako zegoen herria txatakitzen. Hango herriska ualde zako zen. Ez du dato bakarri ez du bilatu. Bai, minio. Ibei aldia da. Ibei aldia delako. Eta hor sartuko ziren zenbait herri eta beren artean irudro izatean etzuidean ados jarriko eta jarri zeigun ualdandia. Balitxake. Ez dakit zerak. Bestiak garbi da, maiz eta Mundiano programazioetan. Kalazko zero, Lazkoz, eta gero kaia txiki esguzen, txikiena zelako. Bai, hori kuriosu dire. Baina, horiek sartu ziren bilatu irure unian. Irure unian hasi. Irure unian berroita meikan, sartuko ere maiza eta bestia. Berroita marrute gero. Meikan bertan. Baina, etxarri aurretiken. Miletan arreunian agertzen da foerua ematean eta daba todo, buenos cuantos, excepto la iglesia de Santa María y la Torre. Osea, biek azauden orduko. Iglesia Santa María, Andre Maria izango zen, zureski, eta dorrea hemen zena. Leheneotik ziren. Eta Eliza orduko ere, 1990an, eta zortzia badira herri guztitako izenak eta zenbat jende eta. 1998an. Etxarri baino berrurte lehenago. Pues orduko ere etxarri denetan, inguru guztiko herrietan, denetan handiena zen. Han ikusten da, zenbat zerga baratzen zuen eta ikusten da zeintzen handiena. Eta
Adializarra baino, ondixo zen. Lasko zerdozia, biek elkarrekin jotzitxo, hoi biek inore, ondixo zen. Lakuntzara inore, ondixo zen. Osatik, etxarek bazuen, orduko bazuen entidade desentea. Bazituen, zenbait alor eta gauzak, lakuntzako onduak kasik. Eta, bazuen kategorika. Hori dokumentaziorik kasik ez duzu, dutxi. Ez interesantia da, bat dut ikuspegi bat. Herriaren, Elizaren, nik Elizaren segitutu gehiago, hori istutu dago gehiago. Aldare bakoitzan horre egina, zer kosta zen, gauzik dira, kaski egena, notario zinen daude, eta ikusten. Bueno,